behar dugu aukeratu. Orduan, aukeratze dugu alternatiboa, zatik, 12koa utzi bertzaile gazte. Nik uste azken 13 edo, hola. Eta egualdi oso txarrakine bai, guain dela pare bat urte elurra intzun, eta lehenko urtean kristonebik, eta gaur nahiko guztua gabiltza. Diferentzia handiak, geozta gehiago, gazte gehiago, eta jende askoz gehiago da etortzen. Giroa beti oso ona, nahiko ona. Bakarrik eta tabernak nola prestatzeko biharko itxietietuen, normalki oteia 2 edo 3 orduan jendea azkarrago erretiratzea. Lehen egotezan kriston parranda. Aurreko urteak gogorrak izan ziren, batzuetan polizian atzetik korrikara ibili izan ginen, baina babesleku batzu bilatu genituen sozial batzutan da beste, eta gero poliki-poliki jendeak onartu ginen, eta holaxe gabiltza, hasieran gutxi batzu ginen, eta orain Mordoba gea. Gu gara jende bat, 70 hamarkadakoa gutxi gora bera, batzuk lehenago, beste batzuk geroago, eta guretzako Tolosaren erdigunea izan da beti triangulua. Garai baten igual izango zen udaletxe plaza, baina gaur egun nik uste Tolosako erdigunea triangulua dela, orduan horregatik pixkat trianguluan botatzeko joera hori. Ez, azten dira ostegunean, gaueko 12etan. Ofiziala eguardiko 12etan, baina gutzako gaueko 12etan orain dela 25 urtetik aurrea. Ostegun gizen botatzen duten txupinazoa ezberdina da, homek daude, ezberdina.